Igandean, Pirineoetako Petretxime mendian tximistak jotako 12 urteko umetolosarrak hobera egin du. Ezbeharra, eguerdiko ordu biterritan gertatu zen eta gorputzean erredurak sortu dizkio. Ondorioz, Zaragozako Miguel Servet erietxera eraman zuten helikopteroz. Umea, Belagoako udaleku batzuetan zegoen eta igandean Hueskako Antso Baierara joan ziren txango bat egitera. Guardia Zibilak adierazi duenez, tximistak bularrean jo zuen eta oinetatik atera zitzaion. Aurra, larritasunaren barruan egonkor dagoela adierazi dute. Guztionen inguruko xehetasun gehiago, Aitor Errasti Hirukideko zuzendariak eman dizkigu. Txangoa batan, eta ekaitza, bueno, momentu batean sartu zen, eta tximistea jo zuen, pasorte txarrez, jozko berei ez duen dekuan. Bueno, lehenengo guarda zegin kuadrak helikoptero joan zen, hortik jakara, eta jakatik ja, helikoptero medikalizatuta, Zaragozako ospitalera. Eta posiblemente, igual biharko plantara pasatuko dutela, gero, azkenean akaso igual alta emango diotena ja, eta que umea oso ondo dago, eta gero kanpaldiekoak eta hori dana oso ondo dagoela, eta jarraitzen dutela kanpaldia normaltasun osoz. Bara, izai ume diek gauza oso harinek ziren, pasatzen dena bere protokolo bat daukate. Eta orduan, protokolo horretan, ba, ikasle, oza, ume batek kexatzen bada zerbaitean, ba, ez pare begiratzen dute.